Minutu dira faktorian gaude Euskadi Erratian sola saldian Mikel Aramendi Ikerri Rioja eta Edurne gainarekin baina orain sola saldia alde batera utziko dugu minutu batzu eta entrevista bati heldu nahi diogu gurekin delako gaur Idoia Mendia Euskadiko Alderdi Sozialistako idazkari nagusia Mendia Anderea egunon egunon eta ezinbestean galdetu bar dizut atzo Espainiako erregeak Felipe Seigarrenak egin zuen adierazpen hitzaldi horren inguruan Espainiako erregeak atzo zuzenean batzuek dioten bezala gerra deklarazioa egin zuen, mehatxua egin zion Kataluniari? Hombre, nik ez nuke hor lako gauzarik esango inoiz, ez? Nik uste dote atxo erregea egin zuen deialdi bat bermatzeko konstituzioaren legedia eta bat be autogobernua Katalunian. Eta nik faltan ikusi nuen atxo izan zen eh, elkarrizketarako deialdi ba, argi bat egitea, ez? Nik uste dote... Gobernua ezin da eskutatu erregearen atzean e, gauzak e, aurrera teratzeko Katalunian eta egin behar dena ezin bestekoa da, gainera. Ezkenean, ba, edozein irten bidea nahi bat dugu aurkitu e, Katalunian e, jasotzen ari denari, elkar, elkarrizketaren bidetik etorri behar da. Eta nik uste dut atsokoa izan zen aukera galanta bat hori egiteko eta batez be baita ere mezu eh, bat bidaltzeko milaka Katalunian dauden jendeari independentistak ez direnak, baina sufritu zutenak asko pasadan igandean, ez? Eta nik uste dute oso problema sakona daukagu Kataluniakin eta desafekzio bat dago Katalunian, eta nik uste dute nola gestian utu zen igandeko E, ba, ekitaldiak eta hori guztia ba, desafekzioa handitu egin duela. ez. Eta aukerari galdu du orduan Espainiako regeak zuka ipatzen duzun elkarrezketarako, deiorretarako, egoera bideratzeko, bitartekari izateko aukera hori galdu du? Bueno, nik uste dut e, egin zuela bere paper instituzionalaren e, parte bat, ez? Baina nik uste dut, bueno, nik behintzat hori faltan e, ikusi nuen, ez? Guk aldarrikatzen dugulako, legea e, da e, demokraziaren oinarria, baina baita ere demokraziaren oinarria da elkarrizketa politikoa ez eta politika eta hori da justu falta izan dana azken urteo hauetan eta nik uste dut horrez gaudela gauden puntuan ez eta nik uste dut e, ba, bai e, Kataluniako e, buruzagiek egia da ba, daudela IES batean ez eta IES horretan ari dira E, ba, gizarte osoa eramaten, baina baita ere Espainiako gobernutik falta izan da politika egitea, elkarrizketa egitea eta zubiak eraikitzea, ez? Momentu honetan ba, guk alderdi sozialistatik zubiak e, zaiatzen ari gara eraikitzen, ez? Horrez gaitik, orain dela azte gutxi, e, Pedro Sánchez, bueno, ba, konbentzitu egin zuen, e, Mariano Rajoi eta Alderdi Popularra eta gainontzeko Alderdi asko boskatzeko alde, ba, legezbesteko proposamen batekin aurrera ateratzeko mai bat e, Espainiako legebiltzarrean asteko hitz egiten lurraldetasunari buruz, ez? Hau da, nola erreforma dezakegu gure e, konstituzioaren lurralden atala denok, ba, bueno, elkarbizitza e, eh, bueno, babesteko eta eta hobeto sentitzeko, ez, Espainiaren barruan. Eh, eta berrogeita mabosgarren artikuloa, konstituzioaren artikulo hori, autonomia bertan bera uzten duena indarrean jarri hotelitxeken hori da azken egunetan dagoen ez tabai Alderri sozialistaren ikuspegitik, eun eta berrogeita barroge, mabosgarren artikuloa indarrean jartzeko erabaki hartzen balin badu nola jokatu beharko luke, nola jokatuko du alderri sozialistak? Bueno, nik uste dut, alde batetik guk deitzen ari gara, eta oa, nik badakit e, alderdi sozialista, Pedro Sánchez, eh, Mariano Rajoyrekin hitz egiten duela, eta eskatu diola, ez dela beharrezkoa aplikatzea eunda berrogeta ma e, gauzak e, orden natural batean mantentzeko, ez? Baina, gobernuaren e, ba, beharra da mantentzea autogobernua eta hiritarren guztien eskubideak defendatzea, ez? Orduan nikuste dut eh hortara e, neurri asko hartu ditzaketela eta eta bueno, ni gustatu dut 155 izan daitekeela azken azken eskai, eskaloia. Azken Azkena izan liteke, baina iristen baldin bagara Alderdi Sozialistak babestuko luke, babestu beharko luke zure iritzi Euskadiko Alderdi Sozialistatik nola ikusten da kontua. Bueno, ni gustatu ezin dugula aurreratu, ez? Posizio politikoak joazen pausoka pausoka eta ikusiko dugu egun bakoitzak zerekartzen duen, ez? Guk momentuz eta beti mantentzen duguna da eh, proposamenak mai gainean ipini eta alkarrizketarako deia egin. Eta gurako genuke gainontzeko alderdiak gauza bera egitea, bai alderdi popularra eta bai gainontzeko alderdiak eta batez be ikustean nola dauden e, eh, Katalunian, ez? Eta nik uste dut behar dutena katalanak da itxaropena. Eta ikustea Ba, Espainian daudela alderdiak beraien jasotzen ari dena kezkatuak hori da egin behar duguna. Eta guk beti, proposamenak ipini dugu mai gainean, hor dago Bartzalonaren deklarazioa, hor dago baita ere gure Granadako dokumentoa, hor dago gure proposamena konstituzioa reformatzeko, hau da, daukagu proposamenak eta deialdia elkarrizketarako eta daukagu maila instituzionala, kongresuan, martzan ipinita. Bueno, Guk ez daukagu gobernuaren ardura, guk gaude oposizioan, eta gara lehenengo alderdia oposizioan Espainian, baina ez da gure ardura gobernatzea Espainia. Pedro Sánchez, Espainia da nazioen nazio gisa onartzeko prestagertu izan da, pesoeko zenbait sektorek aldiz Andaluziatik adibidez, ez dute begionez ikusten prinsipio, zein da Euskal Sozialisten ikuspegia? Guk uste dugu Espainia oso anitza eta behar dugula denok e ba, bueno, eroso sentitzea proiektu partekatu batean, ez? Eta nik uste dut katalanak behar dutena da itxaropena eta jakitea beste Espainia ezberdin bat eraiki daitekeela, eta horrez gaitik, bueno, dut eh, alderdi sozialista Katalunian baita ere defendatzen du E, bueno, erreforma, konstituzionala eta bueno, e, paktu berri bat egitea, ez? elkarrizketa, egitea, elkarrizketa politikoa, akordioak bilatzea eta ituna, ez? Eta itun hori eskaintzea gizarteari eta gizartea, bueno, gero boskatzea, ez? Itz egin dezagun Euskal Autonomia Erkidegoaren egoerari buruz. Eusko Lege Biltzarrako autogobernulantaldean Euskal Herri Jeltzaleak esan du Euskal Herrian nazio gisa itortu behar dela eta erabakitzeko eskubidea onartu behar zaiola. Printzipio horien gainean akordiorik egin litzek Bueno, hori da aldardi jeltzalea defendatzen duena, guk defendatzen dugu beste gauza batzuk, EH bildu beste batzuk eta Podemos beste batzuk eta Alderdi Popularra dauka bere posizioa, ez? Orduan, egin behar duguna da denon artean bilatzea, ba bueno, zer daukagu aman komunean, e, hortik eh hortike, ba bueno, abia punto izatea, eh, beste itun berri bat egiteko, ez? Konfederazio denon... bidea izaliteke urkullu lendakariak bilkurana bilkuran aipatu zuena? konfederazio ez da existitzen inoit, inon munduan, orduan ez dugu e-inventatu behar eserrez, ez? Nik uste dute egin behar duguna da autogobernu modernizatzea, hori da behintzat guk e, sinisten duguna, behar dugula, modernizatzea gure, gure estatutoa, tresna berriak eskuratu, eskumen berriak alba dugu eskuratu ere bai, eta batezbe blindatzea, ba, bueno, irabazi ditugun eskubideak e, eh, azkenengo hamarkadetan, ez? Etxe bizitzako eskubidea, RGIaren eskubidea, hoiek eskumen barik konkistatu ditugu eh, euskaldunok eta hori blindatu behar da eta bermatu behar da betirako estatuto batean. Noski akordio bat eh, lortzeko alderdi guztiak utzi beharko ditugu gauzak, ez? Eta Didetik. zein da alderdi sozialistaren marragorria inolaz ere utziko ez zuena? Ez zait guztatzen marra gorriari buruz hitz egitea, begira, nik uste dote hainbat marra gorria egon dira e, gure politika gintzan, ez? nik uste dote ez dela ona marra gorriri guk daukagu gure ideiak, oso ideia argiak, printzipio oso firmeak, baina baita ere daukagu borondatea eh, akordio bat eh, lortzeko, ez? Orduan, bueno, ba, margenak hor daude, ez? Legalidadearen margena, gure printzipioak, baina baita ere gure borondate politikoa akordio bat berri bat egiteko, ba, beste, ba, ez dakit, berrogei urterako, ez? Guk daukagu borondate hori. Alderdi jeltzalea ere dauka borondate hori. Daukagu sinatuta akordio bat eta prozedura bat hori eh, lantzeko eta ia, bueno, lortzen alba dugu legealdi honetan, bon, ikus dezagun, ez? baina goazen apurka-apurka, orain eh, Podemos guztedot aste honetan eh, erregistratuko du bere ikuspuntua, bere txostena, no. bueno, astertuko dugu, eta den txosten guztiarekin egin behar dugu bilduma bat eta bilduma hori enkargatu beharko diogu edo diegu ba, norbaiti e, testu artikulatu bat egiteko eta gero, bueno, prozedura jarraitzeko lege biltzarrean. Ez? Lege... Orduan, orain digeratzen da asko. Baina lege honetan etorreko da? Ikusiko dugu. Gure borondatea hori da, baina ez gara bakarrak ez. Eta behar dugu beste alderdi batzuk. Gainera, gauza bat argi euki beharko dugu, ez? E, gauza honen aurrean eta da. Nik uste dute, adostasuna zabala izan behar dela gero eta gehiago egon behar dira, ez? Eta hori landu egin behar da. Eta hori da garrantzitsuagoa, ez? Lantzea zabaltasun hori. Adostasun zabala bai baina jarrerak ze puntutan dauden ikusita ez dirudi aho bateko proposamenik atera litekenik. E, Alderdi sozialistak babestuko luke aho batez ateratzen ezten proposamen bat legalidadearen barruan badago eta ona bada. Ba, zer gaitik ez, ez? Hau bat ez da ere izan zen e, Gernikako Estatutua Mia Dere Txilindari ez? Gogoratu behar da e, bat asunan zela egon, eta alderdi popularra ez da ere, ez? Orduan, bueno, ikus dezagun, nola gu ajoaten den gauza. Itzegin dezagun zer reformaz, eh? denboraz kontra, erlojuz kontra ari datorren astean, e, finantzen Euskal Konseioa deituta dago, eta ordurako jada, maigainan egon beharko luke, zerga erreformaren inguruko mm, akordio bat. Euskal Derri Jeltzalea, talderri sozialistaren arteko negoziazio taldeek jarrera horbildu dute azken orduotan? Bueno, hor daude, lan egiten, saiatzen saia da, baina bueno, hor daude, lan egiten. Sozietate gaineko zerga da, arazo, haundiena? Ez, gauza asko daude mai gainean, ez bakarrik eh, sozietate zerga, bakarrik dala oso popularra eta titular asko okupatzen ditu, baina eh, badaude beste gauza batzuk mai gainean. E, Alderri sozialistak m, babestuko du sozietate zergaren murrizketa mai gainean jarriko lukeen erreforma bat hori erabat baztertuta dago. Guk oso argi esan dugu, ez? Gure adierazpenak oso argiak izan dira gai horri buruz eta urrengo egunetan, bueno, ikusiko duzuen, eh? nola amaitzen den eh, bueno, gauza hau, ez? Zein da zuen jarrera? Zein da zuen proposatzen eh, duzuen e, erreforma horren nagusia? Bueno, guk eh, argi esan dugu, ez? Eh, errenta basu eta ertainei ez dugu e, eh, zerga gehiago edo sama gehiago ipini behar, eta, bueno, enpresen lehiakortasuna babestu behar dugu, ba, lehiakorrak izateko munduan, ez? Hori da daukaguna akordioan, eta horrekin, hori jarraituz, ba gaude negoziatzen eh, bakoitza bere posizioetatik, ez? Ez berdinak dira Alderdi jeltzaldaren posizioak eta gure posizioak eta ikusiko dugu. Eh, bueno, ikusiko duzu hurrengo eh. urrengo egunetan eh, nola geratzen den azkenean. Bai, barkatu insistentzia mendian derea, baina entzulak ulertu dezan horrek zer esan nahi du? Kenkariak ez direla ikutuko eh herritar arruntaren zergaitorpenean adibidez, baina bai enpresen atalean. Nik ez nago e, nabar menetan, ez, nago negoziaketan, nik bakarrik dakit gaudela negoziatzen, guk daukagula posizio bat, E, sozietate zergari buruz, eta baita ere irpf buruz, eta, bueno, hortan gaudez, ia zer e, atera dezaken, eta, eta urrengo gunetan jakingo duzute. Hmm. E, non zen ituzkezuk gastu eta inbertsioa postuak, aurreko gunetan una rementeria bizkaiko aldu nagusiari entzun badiogu diogu zubiaren em, ba, bizia egin behar duela, berak jartzen du begiazuk, apostuan unekin zenuke? Bueno, nik ez nago foru aldundian, nik nago eusko legebiltzarrean eta euskal gizarterako erronkak irtenbideak ba, bueno, irten eta, ba, be, eta bueno, e, torkizuna ipintzeko, ez? Eta nik uste dote hor e, gizarte gauzetan ipini behar da e, ba, bueno, diru gehiena, ez? babe sozialan, enpleguan eta inbertzioetan, ez? E, nik uste dute sustatu behar da ekonomia, enplegu kalitatezko enplegua sortzeko eta aukerak emateko gure gazteei, gure emakumei, baita ere, ze emakumeak dira e, txiroenak gure gizartean eta gehien sufritzen ari direnak desenplegua eta lan balditza txarrak, Eta bestetik baita ere nagusi eiz, zuk bost urtekin galtzen baduzu lana, oso zaila da e, lana aurkitzea, eta bestetik baita ere indartzea ba, lurraldeetan, ez? Badaude ba, lurralde batzuk e, desenplegu tasa handiekin eta behar da e, e, inbertsio gehiago egitea e, lurralde hoietan eta bueno adibidez horrez gaitik eusko jaloritzatik ipini da martxan eskerraldean ipiniko da martxan eskerraldean parke industrial bat ez abanton bueno nik uste dute, hor holako gauzak eta holako apustuak egin behar dira lurralde batzuetan Eta orokorki hori da egin behar duguna, ez? Enplegua eta lan baldintza eta e, gero inbertzioa egitea osasunean, eskuntzan, ze eskuntza da berdintasunaren E, garantia, ez? Hoiek dira, e, tresnak, behar ditugun tresnak, etorkizuna irabasteko gizarte bezala, ez? E, globalizazioarekin, ba bueno, gaude, eta baita ere e, teknologiaren errevoluzioarekin, ez? Eta, bueno, hoiek dira erronka nagusienak, eta hortarako aurre egiteko behar dugu olako inbertsioak egin. Utzi e, enpresa jakin bati buruz galdera egiten lana bali buruz e, asko ipatu da azken egunetan eta zuk zeuk ere kezka saldu duzu Bizkaian dagoen enpresa horren egoeraren inguruan e, jaurlaritzak egin behar duen lanaren inguruan esku hartza zuzenik egon beharko luke enpresa horren eta beste inbaten kapitalean sartu beharko luke eusko jaurlaritzak? Bueno, eusko jaurlaritza da Eusko Jaurlaritzaren aurrekontua egiten da hiritar guztien zergarekin, ez? Orduan da kontu handi behar da olako diruarekin eta lehenengo ipini behar dana mai gainean lanabalari buruz hitz egiten dugunean da proiektu industrial serio bat. Hau da, bermatzen duena aktibitatea, baina baita ere lana eta lanbaldintza onak langileetara, langile erako. Eta hori oraindik ez daukagu mai gainean, ez? Hau da, inbertsore bat etorri behar da eta proiektu industrial bat etorri behar da. Hori ikusita, bueno, Jaurlaritzak ikusiko du behar, beharrezkoa balitz dirua eh, bat hortan, baina beti bermatuta Bruselatik, ze badakizue Bruselaks eh, asko eh, astertzen aztertzen du eh, inbertsio publikoak, eta, bueno, kontuaz, e, eh, kontu handiz, ibili behar horrekin, ez? Ese igual nahi duzu favore bat egin, eta azkenean eh, txarra eh, izeten da eh, proiekturako. Bai, doi amendia, Euskadiko aldarri sozialestako idazkari nagusia eskarrik asko eta beste bat arte. Bai, agur, zuei. Be,